Oier Ariño, Arratsaldeon. Mutil hau, etorrena, Oier. Mutil hau, urte osoan, badakizuen hone egon den, hau Massachusetten, Ameriketan. Mit bada toki oso garrantzitsua, ikerketa egiten duena, eta batez ere, hemendik urte batzuetara, gu nola biziko garen aztertzen duena. Mundu guztiko ikertzaileak izaten zaretean, eta etorkizuna asmatzen saiatzen zarete, zu ingeniaria zara, bilagorakoa, suertea izan duzu, eta etorkizuneko gure etxean nolako izango den aztertu duzue. Hori da. Alegia, aizue, etorkizunean ze etxetan biziko garen aztertu du Mutil honek? Nolako izango da etorkizuneko etxea? Ba, etxea izango da errekonfiguragarria. Errekonfiguragarria, de dio, zer da hori? Horrek esan nahi du, etxean logela, sala, egongela behar dituzun gelak eta altzariak azalduko dira eta desagertu behar dituzunean. Ja, provokatzaile xamarrak dira gazte hauek, eta berak egindako bideoa, miten, Ameriketan egindako bideoa erakutsi egingo dugu. Provokazio puntxu bat badauka, baina oso metro gutxitan egindako apartamentua delako, ez? Hori da, 20 metro karratu eskaz. Ikus dezagun, etorkizuneko etxe hori. Hemen dago egin dugun apartamentua, 20 metro karratu eskaz, zoroa dirudi, baina pentsatzen jarri ezkeo, 20 metro karratuetan lanerako lekua, jantoki bat, logela, dena sartu dugu. Adega, toki beretik atera zaigu, ohe alen da bizi, lanerako maila, jantoki ere bai, hemen egon gela daukagu. Eta baita ere indezakegu komuna handitu, ezta? Orduan behar dezunean handitu eta leku ederrago eukitzeko. Orduan 20 metro karratu hasieran txikia dirudite, baina 20 metro karratu ditan sartzen badugu jangela, lantokia, egongela, logela, ez duten txikiak ematen, ezta? Eta sukaldea ere ze gauza txikia eta... Baina guztiz erabilgarria, ezta? Aratza, bai. Ez da gita hartzak ekor pulamento askorik egingo luken, baina... Bueno, gonbidatu beharko du. Ja, eta hau zer da? Festa. Festa. Beraz, hain toki gutxian, oso gauza polivalentea izango litzateke. Hoi da, gaur egun modan daude mikroapartamentuak, badia 30, 40 metro karratuko apartamentuak, baina daude konpromesuz beterik, ezta? Dakazu txiki bat eta plegablea, ofizina emai bat ez dena funtzionala, eta guk hemen bilatu duguna, alik eta leku txikina, baina funtzionalidade guztiak izatea. Ja, eta honen atzean, zer dago, alegia, nola funtzionatzen du etxe honek? Hau da, hemen beste kontu bat, kotxeetan eta askotan pasatzen zaiguna, ez? Zerbait aberitzen denean edo, orduan ja, ez dakidu zer egin. Bueno, honi dakana da ordenagailu bat, dena kontrolatzen duna, eta gero dazkau kontrolatzeko era desberdinak. Orduan, noin modan daude smartphoneak eta mobilak, eta daude aplikazioa argia kontrolatzeko, baina etxean uste dugu smartphonea etxe eritxi eta alde bat eutzi, eta behar dituzu kontrolatzeko era errexak. Orduan, zuk etxean sofa muitu behar balin bazu, okurituko zaizun azkena da, telefono mobi hartu eta aplikazioan badaun sofa muitzeko ez da. Ingozuna da, bultzatzen saiatu. Bai. Jaurina balin bada muituko zu, bestela ez. Ja. Orduan hemen ite duna da, jendeak bultzatu dezala, neurtze du indarroi, eta gero motorrekin ite du pertsona indarra onditu. Ja. Eta gero hortaz aparte ere bai, zeinukin eta hotxakin eta kontrolatu daiteke hau. Ja, beraz hor ikusi dugu, ez? Argiak eta pizten dituzuela, keinuekin eta... Hortxe ikusten egitea. Eta hau benetan noiz ikusiko dugu? Hau benetan? Bueno, han ikerketa egiten da 5-10 urtetara. Orduan han badago enpresa bat, dana prototipo hauek saiatzen merkatura eramaten. Eta batez ere idea Txinako merkatuekin lanean, ez da. Orain guri begira dauden gehienek esango dute, tira, nik horrako etxe batean ez du bizi nahi, ez? Jendeak hasieran izaten du, baina bertan ikusi eta ikustean ematen dituen funtzionalia guztiak txipa da ditzen. Ze komunarena iruditu da, gure lankideen artean behintzat nola, armairu horri bultza egin bertzaion, komuna handitzeko edo... Bueno, hori bakarrikan da, komuna beti dago erabilgarri. Baina dutxatun behar dezunean, handitu ezakezu eta gustorako baitzeko. Etorri meira, etorri. Ea, ze iruditzen zaizue gazteok? Lan asko eskatzeola, ez? Noa lan asko eskatzen duela? Atzak eta horrek ibili behar duzu espazio bat abestakatzeko, eta gero hori pertsona bakarra izan da, baina bi izan da batak bere espazioa behar duela, eta portratuako, ordutegiako, nola antolatu behar dugu, dano geure espazio eukitzeko leku txiki horretan. Gultzako, puntu oso garantzizua zen erresa izatea pertsonantzako, ezta? Hor, interneten da biratu ezkeo baude, mueblek eta etxeak transformazio dianak, baina askotan ez dut erakusten batetik bestean pasatzen zen, ezta? Eta eskatzen dute 10 pausuin behar izatea, ohea lotu, igo, eta azkenen jendeak ez du egin nahi olako prozesua. Orduan hemen bidean ikusten bezala, da prozesu oso erresak. Eta, apartamentu txiki hau, pertsona batentzako noski.
Ja, kontua kontu, MIT honetan, etorkizuna asmatzen den laboratorio honetan, jende asko lan egiten du, mundu osoko jendea zendeten, ez? Finantzazio pribatu ere bai, tarteka ministroak ere agertzen dira, ez? Hori da, egun batean egoen lanean lurran botata motor batzuk jartzen, eta etorri zitzean Ekuadorreko lagun bat, eta ikusi nuen, gaur hau traje eleganteekin dator, ezta? Eta lagun batekin zetorren eta aurkeztu zen eta Ekuadorreko ministroa, ezta? Eta izan dituen 50 minutu, horrezko 50 minutu esplikatzeko zer nahi nintzen, ezta? Ja, ze, askotan gainera, gauza hauek burugabekeria iruditzen zaizkigu, edo zientzia fikzioa iruditzen zaizkigu, baina gero bete egiten dira, adibidez smartphoneekin gertatu zitzaigun. Bai, guztiz. Minite duna da, luzera, oso luzera biratu. Hau ez da, hemendikan 6 hilabetetara ez da merkatuan egongo, baina da pixkat behiratu nondikan joan daiteken merkatua eta ikertzen. Eta tankera honetako talde diferente daudezu, etorkizuneko etxeak aztertzen ari izan zara, baina adibidez etorkizuneko hiriak aztertzen dituen talde bat ere badago. Hori da nire taldea, ezta? Nire taldeak iten duguna da etorkizunean hiriak nola izango diren arlo guztietan. Etxeak, jendea nola mugituko den, eta hori arlo desberdinak aztertzen ditugu. Eta aparte daude beste talde batzuk, adibidez dago talde bat hanketako protesiak diseinatzen dituztenak, bertan diseinatu zen e-booketako tinta elektronikoa, denetatik ez da. Padron, ze irizten diozu? Bez horrek alde batetik esan nahi du etorkizunean, behintzat jendeak etxeetan bizitzen jarraitzeko aukera izango duela, ez diala danak banketxeenak izango, eta gero ere asko arduratzen nau, zea jakiteak, ea behar dan Harry Potterren edo zure esku hori gauzak eta hola, zea moitzeko. Erabiligarritasun berria ere eman diogula gizonezkoek zorionez eskuineko, eskuari hori ere oso importantea iruditzen zait, baina bestela ere oso interesantea. Egia esan da, txantxak aparte oso gauza politia interesantea iruditu zait, gaina harrigarria da, 20 metro karratuko espazio, batean nola askoz ere handiagoa ematen duen, eta, bueno, en fin, ematen du, ia zoriontsu izateko, toki baten, itxura duela etxe horrek, Bai, hori da. Erosoa eta erosotasuna. Funtzionalide guztiak izatea. Ja, hor publikoan dagoen senyora batek keinu egin zidak, Oier, eta keinu egin dit. Esan ez, bai, baina mutil baten pentsatu du hau, bat eta beste, eta fregona, erratza eta zeak jartzeko tokirik ez du nik horrik usten. Bueno, armario edarra dago. Bai, armario hori, baina armario hori beteta dago, ez? Ohea dago, zera dago, hau maila da, lanerako maila, gero... Ez orduan pentsatu behar da, hemen daudela ikusten dugu armario handi bada, ezta? Bai. Orduan armario hori horreak argi dugu, eta azpiko tartean dakagu elementu transformagarria. Ja, baina goian baukau tokia. Baina goiko guztia libre da, eta Ikeako mueble izango aliz bezala, bakoitzak pertsonalizatu dezake behar duenarekin. Ja, aha. Ustez, harinek idoaz gauzak mundu hontan, eta oso interesgarri iruditzen zait, hau heltzen denean agian ezkara lur honetan biziko, jangoikoa daki, noraino helduko garen ez da abiada honetan, horrek ematen dit pixkat zera, ez da, lehenkoan ez dakit hori entzunion, duela urte batzuk 2006an ezkeneukan WhatsAppik ere, eta badirudi gaur egun WhatsAppik gabe, ez dagoela mundu ulertzerik, ez da. Hortara heltzen garenean, jangoikoa daki, honek teknologia eta zientzia. Kontzeptu, ja ez nahi sartuko domotika eta baina badago kontzeptu bat, eta nik uste dena konturatzen gara gure etxetan zenbat espazio dauden egunean zehar ez dienak erabiltzen. Polita da hori, ez da, espazioak berrerabiltzea, ze azkenean logela, jeikitzen zera momentutikan, berri hoian sartu arte logela erabat alperrik galdutako. Hor badago zerbait, Jaimek esan duazela, hori pixkat... Provokazio kultua badauka, eta metro gutxitan egina dagoelako, ez? Hori ere izango da zuentzako nolabaiteko froga bat, horren metro gutxitan egiteko aukera dagoela demostratzeko, edo pixkat, baina hori etxe handiago bat, azkenean, zuk imaginatu nolabait, holako erraztasunakin pareta mugitu aldean ezut, eta goia sartzen duzu, eta sala hunditu. Gero zuk esan duzun problema dator, eta batek lo egin nahi duenean, semeak lo, alabak etxeko lanak, zuk telebista ikusi, bikoteak ez da horre, baina hau batentzako da, baina hor badaude. Woody Allenen pelikula bat, ez? Gero ematen duzu beste botoi bati eta ateratzen da Sexotron izeneko aparatu bat, ez da? Eta horrean handa badaukazu orgasmotron zegoen beste bat, ikutu eta
Beite izu. Hori guztien atzean, bai, hori da, broma, datorkizeteko iriaren, ez? pixkat alegoria, moduko bat, gauzak eta espazioak berriro, nola, erabilpen berri bat asmatu, dagoeneko oain beteta dauden tokientzat. Ez dakitola ulertu nahi nuke baita, ez? Etxe bizitzan inguruan arazo handia da, garestia, eskasoa, eta ikerketa daude esaten dutenak, 5-10 urtetan 300 milioi txinatar irira joango direla, ezta? Hori da, estatututako biztanleria osantzako etxeakin behar dira 5 urtetan, ezta? Orduan, bueno, arazo handia dago eta... Oier, zerbait bota dugu faltan etxe horretan ala ere, telebiziorik ez dago? Etorkizuneko etxeetan, edo... Bueno, genekan proiektore bat. Edo hori ere ez... proiektorea. Ez, gure etorkizunarekin kezkauta. Eta, tira, hori da zuk miten egin duzuna, erraz alda miten sartzea? Zaila. Oso zaila, ez? Behin iritsita, seitun kontatzeza, este pare baten, angelitu nezura aldan denbora guztia, ezta. Zu gustora egon zara, oso gustora. Aukera handia daude, nasketa handia dago. Hori dago, jendea mundu osokoa, gauza oso desberdinak egiten dituena. Ginengoen laboratorian, bazuden artistak, ingenieriak, informatikoak, arkitektoak, gure taldean ere genekan Hollywoodeko produktore bat, ezta. Orduan, bai beran jarri, ideia botatzen hasi eta ideia zoroak atatzen dira. Baina, bueno, hor landuz, azkenen etorkizuneko gozak. Behon dizula, Oier Ariño, eskerrik asko, gaur gure izateatik, zorionak.